Goizetarratx herriketan gure herria. Nik ere nahi nituzke halako segurtasunak eduki, baina gauzak zer diren kontuak ez zitateatzen ongi. Hori suertia honekoa nire horientzat, sasi guztien gainetikan gabiltzaretan. Inork ez zidan esan euskaldun izatia zeinek ezaban, hobenuen lautazia munduko hiritar izatia. Kantore honak hain guztiari ezia jobian denari. Zaindu maite zun hori